Zabor edukiontzia birziklatzera. Azken hilabeteotan, Zero Zabor ingurumen babeserako elkarteak aurrera eraman duen kanpainaren izenburua da zabor edukiontzia birziklatzera. Zabor edukiontziak simbolikoki zigilatuz, azken hilabeteotan hainbat herritan burutu duen kanpaina honek bi xede nagusi izan ditu. Batetik, zabor edukiontzia kalean jartzea, arduradun politikoek ematen duten mezuarekiko dakarren koherentzia eza agerian ustea. Eta bestetik, elementu hori kentzeak gaikako bilketaren emaitzan daukan eragin positiboa azpimarratzea. Hondakinak birziklatzeko esan, eta nahasteko edukiontzia jarri. Arduradunen diskursoa aztertzen badugu, begiz bistakoa da koherentzi eza. Hondakinen kudeaketa ezer gutxi dakienak ere badaki materialak nahastean zaborra sortzen dela, eta materialak alferrik galtzen direla, arazoak sortuz. Zabor edukiontziak mota guztietako materialak nahasian biltzeko bitartekoak dira. Edozer onartzen dute, eta gauzak bertara botatzea errazteko diseinatuta daude. Aho zabala, irekitzen laguntzeko palanka, eta bar. Zabor edukiontziak hor egotera ohitu bagara ere, hor egotea hautu politikoa da. Norbaitek hala erabakia. Zaborra sortzeko besterik balio ez duten edukiontzi horiek diru publiko ordaintzen dira. Ze zentzu du ahalegin ekonomiko bat egiteak, zertarako eta arazo bat sortzeko bada? Noiz hautsi behar dugu zentzurik gabeko inertzia hori? Atez ate versus bosgarren edukiontzia dikotomia zaharra. Azken urteetan, Euskal Herriko zenbait herritan, batez ere Gipuzkoan, hondakinen kudeaketan aldaketa handiak egin dira. Zer egin sortutako zaborrarekin galderari erantzuten dion paradigmatik, zer egin zaborrik sortzeko galderan oinarritutako paradigmara igaro gara. Zero zabor eredurako transizio horretan sakoneko aldaketak egin dira, besteak beste hondakinen bilketan. Horrek ekarri duen ekaitz politiko-mediatikoa ezaguna da gehienontzat. Eta tartean joko zikin eta gezur asko izan badira ere, eztabaida guztiek bezala bere alde ona izan du, eta honek bere fruituak ekarri ditu. Gaikako bilketa eraginkorra lortzeko bitartekoa, hau da, bilketa sistema, herri, egoera eta baldintza zehatz bakoitzetara ahalik eta ondoen egokitu behar izan da. Horrek, duela gutxiko eztabaida, atezatekoa eta bosgarren edukiontzi bezala ezaguna den sistemaren arteko eztabaida gainditu, eta desblokeatzeko aukera eman du. Gaikako bilketan gutxieneko helburuak lortu ez dituzten herrietan, badute zer aukeratu, eta berrezko izan ezkero, badute zer galdetu. Atezateko ohiko bilketa zerbitzuari, bi ataleko organiko eta errefusa, eta atal bateko errefusa sistema mistoak, herri txikietako bilketa personalizatu ereduak, eta azken aldian errefus mugatuko edukiontzi bidezko sistemak gehitu zaizkio gaikako bilketa eraginkorra lortzeko bide egingarrien zerrendara. Sistema horiek denek arrakasta lortzeko balio izan dute. Eta haien ezaugarri amankomuna, zabor edukiontzia baztertu izana da. Zenbat eta sistema gehiago helburua lortzeko, orduan eta itzaki gutxiago ez egiteko. Geroz eta karta gehiago dago gaikako bilketarako barajan. Geroz eta itzaki gutxiago jar dezakete agintariek beraien betebeharra dena egiteko, zaborra sortzea eragozteko. Guk ez diegu esango zein sistema aukeratu, haiek erabaki dezatela zein egokitzen den ondoen. Guk, herritarren osasuna eta ingurumena babestea, haien betebeharra dela gogorratziko diegu. Eta horretarako, materiala gaikabiltzea ezinbestekoa dela. Beste aldera begiratu eta itzakitan aritzeko garaia pasa da. Zabor edukiontzia birziklatzera.